nola egin erregistro bat Bilboko udalean. Zer da dokumentuak erregistratzea? Bilboko udalean dokumentuak aurkeztea eta aurkeztu izanaren egiaztagiria jasotzea da. Zer dokumentu aurkez ditzakezu? Era guztietako dokumentuak aurkez daitezke. Adibidez, hau izan daiteke. Zerbitzu bat jasotzeko eskaera. Etxezetzeko laguntza. Edo aparkaleku plaza bat. Bankuko ordainagiriak. Udal zergen kasuan. Edo izena eman duzun ikastaroen kasuan. Errekurtso bat. Udalarekin ados ez zauden erabakiren bat berrikus dadila eskatzeko. Eta udalari egin nahi dizkiozun kontsultak, kexak eta iradokizunak. Nola egiten da? Udalean erregistro bat egiteko modu bi daude. Webgunearen bidez eta aurrez aurre. Hona hemen horietako bakoitza nola egin. Nola egin erregistro bat webgunearen bidez? bilbao.eusen sartu izapideak erlaitzean, sakatu egoitza elektronikoa eudala eta hautatu erregistro elektroniko orokorraren formularioa. Ondoren, sakatu izapidea hasi botoia. Eta ondoren, sartu botoia. Identifikatzeko, BACQ edo ziurtagiri digitala beharko duzu. Web imprimakian, bete datuak eta erantzi beharrezko dokumentuak. Erregistroa amaitzean, izapidea egin duzula egiaztatzen duen agiria deskarga dezakezu. Posta elektronikoz ere bidaliko dizugu. Nola egin erregistro bat aurrez aurre? Nahiago baduzu erregistroa bulego batean egin, gogoratu hitzordua eskatzeaz. Hitzorduaren egunean, eraman zure nana, izapidea egiteko beharrezko dokumentuak, eta eskabide orokorra. Eskabide orokorra egin nahi duzun izapidea, laburbiltzen duzun dokumentua da. Bilboko udaleko erregistro bulegoetan eska dezakezu. Deskarga dezakezu ere bilbao.eus webunetik. Edo bideo honen azpian dagoen web estekatik. Deskribapen kutxan. Erregistroa amaitutakoan aurkeztu duzunaren kopia eta egiaztagiria emango dizkizugu. Erregistroa zuzenean egin dezakezu San Agustin eraikinean. Edo barrutiko udal bulego hauetako batean. Deustu, Uribarri, Otxarkoagatxurdinaga, Begoña, Txantutxu, Ibaiondo, Abando, Errekalde, Basurtu eta Zorrotza. Oraindik zalantzak dituzu? Gurekin harremanetan jar zaitezke. Telefonoz 944-410-010 edo 010. Skype bidez Bilbao 010. Udal webgunean bilbao.eus eta aurrez aurre. San Agustin eraikinean eta barrutiko udal bulegoetan. Gainera, gure YouTubeko kanalean informazio gehiago duzu. Arreta irisgarria zerrendako bideoetan. Zuri laguntzeko gaude. Bilboko Udala, Ayuntamiento de Bilbao.